Ahoa. Daude txikiak, zabalak, irribarretsuak eta serioak, belarriak beste. Ahoarekin jan, edan, kantatu, musu eman hitz egiten da. Euskaraldian bizi-bizi darabiltea ahoa askok. Dakitenekin, une oro mintzo dira euskaraz, euskara dute beti lehenengo hitz ahobiziek. Ahoak bezala ahobiziak ere askotarikoak dira. Badira hizkuntza ohiturak errotik aldatu nahi dituztenak euskaraldia baliatuz, edo euskara ikasten ari direnak, eta 15 egunak ahozko praktikarako erabili nahi dituztenak. Beste batzuk euskaraz bizi dira, baina ezezagunekin lehen hitzaren dinamika finkatu nahi dute. Adi belarriak beste askok, berbalaguna une oro euskaraz entzuteko zain belarri prestak. Naiz eta egoera edo nahiaren arabera erabakiko duten, euskaraz noiz eta norekin mintzatuko diren. Agian, beti ez dute euskaraz egingo ulertzen duten guztiekin, baina gonbitea egiten die euskaliztunei berarekin euskaraz hitz egitera. Horrela, euskara erabiltzeko giro babestuak sortuko ditu belarri prestak. Batzuk zein besteok euskara izango dugu bidelagun 15 eguneko ariketa sozialean. Totelka edo arrapaladan, ahots handi edo mez, ozen zein xuxurlaka. Goxatu belarriak eta astindu mihiak, hitzez ekinaz distantziak txikitu eta euskararen espazioa handitu dadin, hemen da eta euskaraldia. Hitzez ekiteko garaia. Euskaraldia.